2021 batean egin genuen inkesta bat auzoan, zen UPNek inposatu zigun gune urdina txantrean eta gu ez genuen nahi. Eta orduan salatu genuen bere garaia inkesta handi bat egin genuen. Pensa 20.000 lagun eta iaia 1.000 personai egin genion. Eta garbi gelditu zen ez genuela nahi gune urdina. Gaur da eguna non udalak berak egin duela halako inkesta bat, eta kostartean ofiziala, eta emaitza bera izan dugu. 180 inguruan hori kontra gaude oraindik ere. Hori eskatzen dugu politikoi kentzeko gune urdina. Batez ere, honen jarreran alde egin dutena, garbi. Adibidez, HB Bilduk eta Geroa Baik esan dute respetatuko dutela txantretarren iritzia. Eta baldin bada, gauza bera egiten badute besteak, kenduko zuten, baina besteak momentuz ez dute ezetz izan dute. Edo urten dute airean, baina garbi dute zer esaten. Demokrata sentitzen baldin badira, respetatu beharko lukete zentratarren iritzia. Mai gainean dute zentratarrek zer nahi dugun, orduan eskatzen duguna errespetua demokratak izan daitezen.